Jesusek esan duen bezala, orain dela hilabete batzuk, urte hasieran, Martxelok, gizue lotura handia daukala Kataluniarekin, Katalunian badakigu prozesu indartsu bat aurrera badola, independentziaren gaiarekin, eta, bueno, horren arira, bera planteatu zuen, badaukatela, hainbat ezaugarri, hainbat gai hor pendiente eta hori, eta bazela, baitare lurraldetasun aldekoa, ez? Alde batetik Paiz Valentzia dagoela, beste aldetik Balear Irlak eta hori, baina, gunea edo indarra dagoela prinzipat, deitutakoa, ez? Katalunia normalean esaten dena. Eta Martxelok esaten zuena zan, aber hemen olako planteamentorik egin genezaken Nafarroa garaiakin. Batzuk olako horik esaten dutela, igual merezi duela 3 provintzia, 3 lurraldekin jutea, eta bestea, Paiz Valentzia bezala, 2. maila ustea eta gero ikusiko zen. Hori zen planteatzen zuela interrogante moduan, ez? Horren arira polemika txiki bat egon zen, parte hartu denun batzuk, modu batez edo bestez, batzuk hori defendatzen zuten, gu berriz alderantziz, azteko esaten genuen Paiz Valentzia eta Nafarroa garaia ez direla paraleloak, Paiz Valentzia da bazterreko lurralde bat, hemen Nafarroa izan da berriz gunea mendetan, baina bestelako arrazoiak bazeudela. Eta hain zuzen da gure artean gaur aztertzera eta komentatzera etorri garena. Nik planteatuko nuke hasieratik nik nahiko garbi daukat gaia, nahiko garbi. Horrela dela, niretzat gai hau planteatzeko, nik artikula idatzi nuenean, planteatu nuen Nafarroa euskal arazoa zela, ez? Euskal arazoa, estatu arazoa zela. Estatuaren aldetik garbi zeukatela gai hori estrategikoa zela eta ondo lotzen zutela hori estrategia horrengatik, ez? Eta nik hortik, abiatuko nuke zen, nik hori garbi ikusten dut eta adibide batzuk badaude, ez? Nire ustez hor dagoena da garbi dagoela estatuarentzat. Estatua oso garbi dauka gai hori estrategikoa dela, arazoa dela eta ondo zaintzen duela. Eta adibide asko daude. Zergatik, hori da guk garbi ez dago. Beraiek bai, baina gu ez horren beste. Edo behintzat, olako gauzak planteatzen direnean, gure artean ez dago garbi, ez? Baina estatua garbi daukala eta berarentzat klabe estrategiko bat dela oso garbi da. Transizio garaian ikusi zen, hainbat detailetan, adibidez, transizioa eta demokrazia, entre comillas, martxan jarri zutenean, lehendabiziko pausua izan zen, PS zatikatzea, eta, sartzen bazarete dinamika hortan, lehendabiziko pausua hau izan behar da, zuek banatu, ez jarraitu Euskadiko PS, Partido Socialista, baizik eta PS de Euskadi, Partido Socialista de Navarra, beste maila batzutan, baita ere, oso nabarmena izan zen, nola debate estatutario eman zenean, Nafarroan ez zen inolako debaterik. Eman zieten amejoramentua, Euskadiko estatu bezalakoa, iaia berdintxu paraleloa, eta inolako kosteik gabe, inolako presiorik gabe izan zen oparia. Gure artean, beti esan dugu, zergatik ezen botatu hori? Batez ere ezen botatu, igual, botatzekotan, lortuko zuten inolako premioi gabe, onartzea eta ateratzea besterik ez egolako, eta hori zen bide batez. Eta zergatik, segurazki ezen botatu horratzean gaia, horratzean zegoen gaia ez ateratzeko, debaterik ez izateko, eztabaidarik ez izateko. Eta horregatik, eman zieten dena, eta pasando. Orduan badaude horlako arrazoiak, nire ustez, hor daudenak, eta, komentatu daitezkenak. Baina nire ustez, guk ikusi behar dugu batez ere gure arrazoiak, eta, baita ere ulertu zergatik estatua lotzen duen lurralde hori, eta zergatik mantentzen du beti bereiztuta, eta beti bide desberdin batetik, ez?